Bueno, ni Rodrigo García nauzue, Azkue Fundazioko zuzendaria naz, eta, bueno, Azkue Fundazioak Euskararen Etxea kudeatzen dau, eta berton dagoen Euskararen Interpretazio Zentroa, hemen zagozen guzti jok Euskararen Interpretazio Zentroa bizita etorri zarie basuon ikastetxea gaz, eta bertan, ba, bueno, komiki digitalen lehiaketa honetan parte hartu duzue. Bueno, Azkue Fundazioak Euskararen Interpretazio Zentroa kudeatzeaz gain, be, ba, Euskara sarean josten diardu, Euskara sustatzen, sarean, interneten, sare sozialetan, eta abarretan, eta beste hainbat egitasmo be antolatzen doz. Bueno, gaur hemen nerekin eta gurekin dagoz Miren Doaran, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, bera patronatokoa da, Azkue Fundazioaren patronatokoa, eta be, ba, sariak emoten sari asko diez, eta goen, ba, sariak banatzen laguntza behar du. Eta baita be, gurekin dago Jennifer da Zaure Argitaletxekoa, Zaure Argitaletxeak ba, parte hartu dugu egitasmo honetan, eta bera izan da horren antolatzaile, eta berarekin zuok hemen saridun guztiok ezagutzen duzue, ze zuok inegin dugu tailarra. Eta berak be, ba, sariak emoten lagunduko betxu. Zuek badaki zuen hola egiten den? Hortik bai? Ba, sorteo, neko alzara. Ni ez daukat ideiarik ere, niri lagun batek oparitu zidan. Eta oparitu zidanetik, hemen abilaldeak mugitzen, aurrera eta atzera, atzera eta aurrera, baina zenbat eta gehiago mugitu, hainbat eta desordenatu horazten zen. Baina gaur, nahi baduzue saiatuko gara magiaren bidez egiten. Begira, bat, bi eta hiru. Eta hori zen bat, jente atzaloka esten da erokurria. Leire Uribe eta Nerea Cortezo. Eneko Sánchez eta Matin Aramburu. Ariate Zagardui eta Begotxu Bilbao. Sare sozialetari buruzko komikiak aurkeztu dituzten parte hartzaileak. Eta orain bigarren gaiarekin sartuko gara. Bigarren gaia, internetek euskaraz aritzeko ematen dituen aukera. Beraz, ikutitzamun zeintzuk dira hiru irabazleak kategoria bakoitzen. Lehenengo kategorian, bueno, hori esan baino nago, nor opariak eta sariak nor eman behar dituen, esan behar dut. Bizkaiko Foru Aldundiaren euskaraz sustatzeko zuzendaria nagusia den Miren Dobaranek. Txalo, bero, banderaren. Lehenengo kategoria, lehenengo taldea, Irati Orio eta Izaro Arrieta. Hauek zariak partituz, ez? Profesional, doan, Bigarren taldea, Maite Iturburu eta Nerea Castro. Markel Crejeta eta Ander Martín. Gracias.
interneten zenbait eduki egiten dituzte hemen Azkue Fundazioan, liburuak, testuak, argazkioak, bideoak eta bar, eta modu librean edatzen eta partekatzea baimentzen duen lizentzia baten pean jartzen ditu, edo jartzen dituzte Azkue Fundazioa. Gai honen inguruan, sariak, Zaure argitaletzeko Jennifer Gallardok banatuko ditu. Txalo bero bat, berare. Lehenengo bikotea, Asier Díaz eta Gaikoitz Marcos. Bigarren bikotea, Joseba Pinillos eta Odei Blanco. Eta sariekin eta oparekin bukatzeko, Ez Tizara Sola eta Garazi Bergaretze. Gainera bi hauek lan egin dute gau. Txalo, gara. Thank you.